Lab sindikatuak, Jon Iñaki Alkorta eta Jon Basurko kideek, azken bi greba egunetako balorazioa egin dute. Gogoratu, hilaren 20 eta 21, ekainaren 20 eta 21 ere, grebak daudela deituta Bizkaiko metalgintzan. Ekainaren 17an bilera dute Lab sindikatuko kideek, patronalarekin, borrokan batera, sindikatu guztiek batera eta lan duin eta hitzarmen duinaren alde jarraituko dutela azpimarratu dut. Lea Artibai eta Busturialdean 3.000 langileren lan eskubideak jokoan daudela azpimarratuz. Eta bueno, esan behar deuna da, balorazioa positiboki ikusten deula, igarri da poligonotan bai Lea Artibairen 180 itxiteuki deula eta bai Busturialdean 160 eta bai ikusi da poligonotan ez dala egoeran normal bat ez dala, igarri da greba efektu batein dela. Bai esan behar deuna da, Lea Artibairen maiatzak 23 eta ekaina 6-7 emandako greba erantzuna 100 izan zala, isa, kenduta parte batzuk, baina bai hor ipiniko ginun, eta bai izan dela Busturialdea pixkat 170 edo pintxatu deunak, ez? Bai ikusten deue oroaren grebak erantzun uneuki doala, baina bai ikusten dugu bere badaukagula aholgune batzuk, eta aholgune horiek, igarri dira batez ere Busturialdean, eta, hor arazo batzuk egun ondoren da, urrengoko grebakin, nahi dixeu, animatu, batez ere Losala Tresa, kubertera, metaltermika eta nueva inklaleko langilei nahi dixeu benetan eskatu bat egin dezatela urrengoko greba deialdiak, egongo dianez greba egiteko, eta bat etxeko horiekin. Bai esan behar denuan ere, alguniak nola azalerazten ditu nola erraz, ez dakalako inungoko lotzarik azalerazteko, baitxa ere esan behar deu indargune pila bat euki ditula, eta bai nabaritxu nahi ditu, Nemak bezalako enpresak, Talleres de Gernika, Trokeleria Odin, Zabala, Talleres Mekanikos Gernika eta Bartzilak, bertako langileak erantzun oso ona eman deuela, eta baitxare esaten dixeu jarraitzu dezatela olaixe ematen erantzun horixe. Urrengoko bilera patronalarekin izango da ekainak 17an, ez dakigu zer gertatu leikeran, baina urrengoko bilera izango zen ekainak 17an, eta garbi dakiguna da patronala etorriko dela betiko bit tonterikin, eta ez doala ezer eskainiko. Orduan, guke aurrez planteatuta dakaon grebakin jarraitxuen godeu, eta borroka bide bakarra eta hori izan behar dela. Eta animatzen deu, benetan, maiontatikan eta amengo zen ordezkari, langileen ordezkari txikan, da nahi animatu nahi dixueu, benetan bat etxeko grebakin, eta etorkizuna danona dela, eta beraiek parte hartziak ala. Zorionez, parkatu, lortu gendun sindikatu guzti bat egitea, aspaldiko behar bat zen, eta momentu honetan behintzat, argi daukagu, sindikatu lortu daun bat egite hau, aktibo bat dala, aktibo indartsu bat dala, langileentzako, eta hori ezin dugula, hori mimatuen behar dugula, eta konbenizio hau aurrera arte, konbenizio hau lortu arte, aurrez egiko haitxu patronalak. Eta zenbait eta lehenagoa ipini konpontzeko bidiek, hobeto izango da, eta zenbait eta lehenagoa ipini, jenteak lasaitasunez hartuko dau, bere egoera laborala eta pertsonala. Baina ez badago akordiziorik, akordizio lortu arteko gerra baten sartuko gara. Eta hori patronal eskuetan dau guzti hori konpontzeko. Sindikatuak argi daukagulako behin arrankatu dugu, behin lortu dugu elkartze hau, eta hau aurrera jongo da konbenizio lortu arte. Eta hori da apur bat, nahi deko gendukena hor argi ipini, mai gainin, eta jonek esan da modun, gauzak horrela izanik, ekainak 20 eta 21 seguruenik izan lehike ez amaitzie movida hau, patronalak espadu ipintzen mai gainin ipini behar da bena, eta orduan benetan aiotzago esan hemengo enpresak apurtxoak Busturialdean eta Falla Oskusen enpresak birpentsatzeko konbenizio hau danontzako dala, ez da bela balizio esatie ezken nire enpresan konbenizio edauket eta niri ez dozta horren beste inporta konbenizio honek, hori badakia gola ez dala,
Ze, enpresetako konbenizuek amaitxu itzen di, denporigaz, eta herrialdeko konbenizio duin bat, oinarri bat, espadakau, euran enpresetako konbenizuebe kolokan dauz. Eta benetan, oinarri bat ipintzen bau, danontzako da oinarri hori, eta enpresetan lortu aldizen hobekuntzak oinarri horretatik gora jungo gara. Ordu, oinarria danona da, eta danok borrokatu diau oinarri horren atzetik.